Kepa aldiz beti azaltzen da ezin hartatsuago, maite du, miresten ditu familia, onusteko neskaren manera finak eta frantzez perfektua. Arro dago hartaz eta senar martemindu anitzen kasua izan oiden antzera, haren ingurune guztiaz. Arro azaltzen da eskon familiarek baserriaz, Goierriko antzinakoena omen, baita aita ama ginarrebez, gizona etxegintzan dirututako tratante listoa, baita aita listoa eta Andrea sorginutza. Bertute nagusia, munduko zurrukuturik hoberenak egitaia duena. Abaituari beti iruditu izan zaio, alabarekin eskontzeari etekina atera nahi zion, Andaluziar altropa bat zela, haizeak handiko nantz ekarria. Sarritan, ikusi uste izan du Keparen zakur zafratu begietan, jakitun deia Andresaren mesprezuaz, baina ari ere ezaio noski erraza gertatuko ondoan edukitzea, eta egia da emakumeak ordena jartzen diola bizitzan. Mundu guztiak dituela arazoak esan behartu da, abaitua. Interpretatu nahian, alde egitea kalapita bat baino ez dela izan eta konponduko direla. Noski, burura datorkio, Mirakursen barrena orduko 100 kilometrora egin duen ibilbidea, pilaratea ireki eta martxan jauzi egiteko zorian. Denok ditugu arazoak, berretsi du gai horretan utziko duela pentsatuz. Arazo pertsonalak entzun beharrak abaildu egiten du, baina ezin uka lezake lasaitu bat hartu duela kafearen gomita dirua eskatzeko ez dela izan ikusirik. Ezin nuen gehiago, amaitu da.